Azkuna Zentroa Alondiga Bilbaok ongi etorria ematen dizue Gutun Zuria Bilbao letren nazioarteko jaialdira. Ondoren, Rosa Montero idazle eta kazetariaren eta Gemma Ruiz Pala idazle eta kazetariaren arteko solasaldia izango da. Topaketa honetan, liburuaren munduan egindako ibilbideaz hitz egingo dute. Kazetaritza prestakuntzak eman dienaz. Mesedez, itzali telefono mugikorrak eta gozatu elkarrizketaz. Azkuna Zentroa Alondiga Bilbao os da la bienvenida a Gutun Zuria Bilbao, Festival Internacional de las Letras. A continuación tendrá lugar la conversación titulada Escribir el Mundo, entre la escritora, periodista y Premio Nacional de las Letras 2017 Rosa Montero y la también escritora y periodista Gemma Ruiz Pala. En este encuentro hablarán de su trayectoria hacia el mundo del libro, de lo que su formación periodística ha aportado. Por favor, es el momento de apagar los teléfonos móviles y disfrutar de la conversación. Azkuna Zentroa Alondiga Bilbao welcomes you to Gutun Zuria Bilbao International Literature Festival. Now we present the conversation Escribir el Mundo between the writer, journalist, winner of the 2017 National Prize of Literature, Rosa Montero, and the writer and journalist Gemma Ruiz Pala. In this meeting, they will talk about their journey towards the world of books and about what their journalistic training has contributed. Please, it's time to turn off your mobile phones and enjoy the conversation. Zer moduz? Bueno, muchas gracias. Sí. Mila esker. Bai, ze polita, azagertoki polita, zoragarria, bai. Oso ederra, uste dut lehen urtea dela, horrela jartzen dutela. Badira, nola diera igerileku hori. Bueno, nik hasieran Taylor Swiftengan pentsatu eta gero esaten, bueno, ez, dantzatzeko gogoa ematen du, mila esker. Mila esker, arratsalde honetan gurekin egotegatik eta arlo profesionalera igaro aurretik, gustatuko litzaidake hasieran gauza bat esatea. 17 urterekin Bartzelonako Unibertsitate Autonomoan Gemma kazetaritza ikasketak egiten hasi zenean esan izan baliote 2024ko otsailean hemen egongo zela eserita Rosa Monterorekin horrelako jaialdi batean, esango zion pertsona horri esango zion, baina zer hartu duzu? Tira, eskerrik asko. Rosa, solasaldi honetan hemen irekin egoteagatik, eskerrik asko jaialdiari solasaldia proposatzagatik eta eskerrik asko ere nire berramonari bere historiari esker bigarren ogibide hau dudalako idazle izatearena eta ari esker nagolako hemen. Beraz, eskerrik asko guztioi. Eskerrik asko, Gemma. Berramonarena, da intzuzen ere lehenengo eleberria zure berramonari buruz hitz egiten zenuelako, ez? Bai, fakultateko lan bat izan zen, elkarrizketa bat egin behar genion, pertsona bati bizitza historio bat kontatu behar genuen, eta beharrezkoa zen 20. mendean zehar bizitako pertsona bati elkarrizketa egitea, aldaketa teknologikoak, eta bizi izan zituen pertsona batekin. Ikaskide baten amonarekin hitz egitera joan ginen, eta ama gomendatu zidan, berramonari galdetzeko 1906an jaio zen, Kaster de Solen, bazen nekazarien eta laborarien familia batean jaiotako pertsona bat, eta azkenan Sabadellen amaitu zuen. Oso bizimodu aldaketaz josia izan zuen, bera gainera ez egin duen baini nire aizpa, berarekin ikasi genituen gure lehen hitza, kolorea, gu ez ginen joan inolako aurreskolara, eta egin nion elkarrizketa zinta batean grabatu nuen, ostera, hainbat urte geroago, berreskuratu nuen, hasi nintzen ikertzen, galderak egiten, eta hortik eleberri bat sortu zen, eta eleberrigile bat ere. Bueno, hemen badago adin alde sekulako handia, 17 urterekin irakurtzen banin duzu, adin tartea sekulako handia da. Baina, iruditzen zaitera ikus daitekela herrialdea eta mundua nola aldatu diren. Bere lehen eleberria hori da, bigarrena ez dut irakurri, baina berak hitz egin dit honi buruz, bi emakume daude, bat txinatarra, auzo batean bizina, eta hirugarrena bada Nuestras Madres, gure amak San Jordi saria irabazi duena.
Karma Riero eta gero irabazi duen hurrengo emakumea izan da. Eta eleberri horietan ikusten ditugu emakumeen historioak eta saritutako eleberri horretan hain zuzen ere emakumeen historio elkarlotu horiek ikusten ditugu. Nik honek zera gogoratzen dituela, 54 urte argitaratu nuen Kronika el desamor, lehenengo liburu narratibo hura, eta nere bazagoen emakume batzuen historio koral bat, eta lehen atzean hitz egiten egon gara, ona etorri aurretik, desberdinak dira, ez? Eta niri proposatu zidaten, elkarrizketa feministei buruzko liburu bat idaztea, ez da? Trantsizio garaikoa, eta zu freelancer zarena, eta proposamen bat egiten dizutenean, onartu egiten duzu. Miseria bat ordaindu zidaten, berehala gastatu nituen, eta sekulako nagia ematen zian elkarrizketa gehiago egiteak. Eta nik momentu baten editoreari esan nion, hau jasan ezina da, ezin du honekin. Eta esan nion, edo ordaintzen dizu dirua oso epe malguetan, edo nahi baduzu liburu bat idatziko dizut, izango da kazetaritzako kronika bat, baina fikziozkoa, eta bertan emakume batzuk egongo dira, trantsizio garaikoak, bueno, atera zen bezala, sekulako arrakasta izan zuen. Niri ez zait gustatzen, bai, lehen komentatu dugu, niri izugarri gustatu zitzaidan dio Gemak. Bueno, nik kronika izena jarri nion, etzelako eleberri bat niretzat nire lehen eleberria bigarrena da. Baina, garai hartan, berehala esleitzen zituzten feminista zinela, eta hori esleituz gero, ez San Jordia, ez inolako saririk ez nuen jasoko. Oraindik ere badago, arrasto hori emakumea bazara eta emakumea protagonista dituen eleberri bat idazten baduzu, badirudi emakumei buruz hitz egiten ari zarela, eta gizona bazara eta gizona protagonista dituen eleberri bat idazten idazten baduzu, gizakiei buruz idazten ari zarela, ez da? Eta niri, egurtu ninduten, horregatik eleberri feminista bat, garai hartan bazirudien neskei idazten uzten zigutela, neskei buruz idazten bagenu, eta zuk aldiz, San Jordia irabazi duzu, aldaketa bat egon da, beraz, txalo bero bat zuretzat, bai, arrazoi duzu, baina bide hau ez dugu inoiz bakarrik egiten emakume idazle eta artista horien genealogia suntxizen saiatzen diren arren. Guk hortik ateratzen dugu indarra, ez da? Guk zure zutabeak ikusten genituenean, zure lanak ikusten genituenean, guk eredu bat ikusten genuen, erreferenterik gabe, ezakizun oraino iritsi zaitezken. Beraz, Kronika del desamor hori gabe, zuri gustatzen ez bazaizu ere, horrek sekulako karpena egin zuen, eta irakurri behar duzu ere Didionena, ezakit irakurri duzu, baina hori bada sekulako indar feminista ere. Baina esaten ari nintzena, eredu hori gabe, genealogia hori gabe, ez ginateke egongo gauden lekuan, eta egia da asko egin dugula, baina oraindik nitxo batean jartzen gaituzte, ez da? Eta hemen dugu epigrafe hori, ez? Mundua idaztea. Baina munduan egotea emakume idazle bezala zuk ikusi duzu bilakaera bat, baina oraindik esanai batzuk ditu, gustuko ez ditugun esanai batzuk. Noski, sexismo funtsezkoa dago gizartean, eta hori guztiz sartuta dugu gure garunetan. Baina orain, adibidez, zientifikoki erakusten ari dira, frogatzen ari dira, hori ari dela. Hainbat herrialdetan, Espainia ere pandemia baino lehen, azterlan batzuk egin zituzten, eta ikusi zuten nola, emakumeak familia medikora joaten garenean, edo gizonak joaten direnean, sintoma berberekin, gizonei proba gehiago egiten dizkietela, radiologia eta abar, eta emakumei aldiz antsiolitikoak ematen dizkigutela. Oraindik ere, gizonaren hitza lege delako.
emakumei 13% denbora gehiago kostatzen zitzaigun espezialista bategana iristea, zergatik antxiolitikoak ematen zizkigulako familia medikoak, baina adi, zein da, galdera nagusia, zer sexutakoa dira, familia mediku gehienak, herrialde honetan, emakumeak hemen dugu barru-barruraino sartuta. Emakumearen jardunaldi feministen antolatzaileetako bat den Valls doktoreak aztertu du hain zuzen ere, genero alborapenaren eragina medikuntzan, eta berak esaten zigun, menstruazioa ordu erdiz ikasten genuen gure ikasketetan, karrera osoan, hau berak esan zidan, bera medikoa da, endokrinologoa zehazki, eta zuk aipatzen duzu, dio Rosak zure liburuan ez da, hilekoa, eta nik adibidez izugarri sufritzen dut, ez? Jasan ezin ezaten da askotan, badakigu hor aldeak daudela. Baina, esan duzunarekin lotuta oso interesgarria iruditu zaitegia da sexismo oraindik hor dagoela, baina erreferenteak ditugu gaur egun, gero eta gehiago. Oso gogorra izan da emakumeentzat erreferenterik ez izatea. Nik beti gogoan izaten du Clara Schumann, konpositore zoragarria, bada bere garaiko musikari garrantzitsuenetako bat, pianista, eta bere egunerokoan esaten du, momenturen batean amestu nuen eta ia ukitu nuen nire ametsa konpositore izatearena. Bere abesti asko badaude bere senarraren errepertorioan. Bera sinatzen zu, baina letra txikienari erreparatu behartzen nion konturatzeko bereak zirela eta senarrarenak, eta berak esaten du, ez, nola ukitu zuen amets hori konpositore izatekoa, baina egunerokoan ere dio bere buruari esan ziola, baina nola izango da hori posible, inoiz emakume konpositorerik egonez bada. Eta horrelako adibideak ditugu nahi, ez da? Eta protoperetan emakumeak egon zinean sortzaile gisa. Zuk ere, 85ean, 86ean emakumen historia kontatzen zenituen, eta orain, zorionez, badauda hainbat eta hainbat saiakera Claudia Schumann horiei buruz, ez? Disiplina guztietan, pixka bat harakatuz gero aurkitzen ditu, baina zuk egiten zenuenean, ez zuen inork egiten, ez? Eta zuk hor baduzu, pixka bat ikuspegi hori, hau izan da, iruzur historiko bat, ez? Zuk hor bide hori ireki zenuen nolabait, ez soilik eleberrietan protagonistea hotxa emanez, baizik eta dokumentazio lan hori eginez. Bazauden asko, Antonina Rodrigo adibidez, nik baino 21 urte gehiago ditu, eta berak ere egin zituen biografia batzuk, eta aipatu behar ditugu zer gertatzen zen oso argitaletxe txikietan argitaratzen ziotela, argitaratu nahi bazuten berak egiten zuena. Eta atzera begiratzean ere, ikusten dugu nola gauzak aldatu diren. Nik egin nuenean, emakumen historiak, lehenengoa egin nuenean, iruditzen zitzaigun zaudela batzuk borrokatu zutenak unibertsitateetara joateko aukera ez bazuten ere 20. mendera arte, ez ziren joan emakumeak unibertsitatera Espainian, 1911an ustet ireki zela emakumeak unibertsitatera joateko baimena modu orokortuago batean. Eta ikusten nuen zaudela, historia hori baina oraindik salbuespenak zirela, baina orain badakigu, eta bada Valentziako unibertsitateko kide den zientzialari bat, Navajas, datu base bat egiten ari dena, Europar Batasunaren funtsekin, eta bertan mundu osoko emakume horien datuak jasotzen ari dira, eta ez dira izan salbuespenak milioika daude. Ogibide guztietan, garai guztietan, mundu arabiarrean, gerretan, borrokan, frontean, erizainak izateaz gain frontean ere egon gara gauza honetan eta txarretan, egon gara emakumeak. Atzeatzeraino joaten bagara, hemen gaude zergatik Afrikako emakumeek erabaki zutelako ingurutik harago, esploratu nahi zutelako, ikusteko zer zegoen beraien inguru horretatik harago, funtsezkoa da hori, gogoratu dezagun hori ere. Bueno, hemen zaudenez, eta hemen gaudenez,
Ni 75ean jaio nintzen, eta nera bezaroan, ateratzen zarenean mundura ikusten duzu, feminismoak bere lana eginda duela, ez dela beharrezkoa, inor bere buruari ez dio feminista dela esaten, 80ko hamarkadan, ez irakurgairik, ez ezer, ez fakultatean, esaten duzu, bai, feminismoa bai, baina ez dute esango, bestela pentsatuko dutelako, naizela, ez naizen zerbait. Beraz, horrela iritsi gara pixka bat estropozu, berreskuratu diren irakurgai horiei esker, genealogia horiei esker, fakultateetatik kanpo egon ziren horiei esker, iritsi gara onaino, baina zuk, adibidez, bizitu zenuen beste modu batera, egon zen bigarren olatu hori, Estatu Batuetan, eta nola eman zeniotie berri elkarri, zen izan zen, zentzu horretan bide hori zabaldu zuena. Ez zara lehena, baina zu kontatzen duzun bezala, zeundaten 80ko hamarkadan konpromiso handiko emakumeak horrela bizitu zenutenak. Nik txiki-txikitatik ikasi nuen ez nuela izan nahi ama bezalakoa. Nire ama zoragarria da, baina nik ez nuela nahi amaren lekua. Eta ez zitzaidala logikoa iruditzen, nola nire anaia modu batean tratatzen zuten eta ni beste modu batean, eta nahi ere zoragarria da. Baina ni beti izan naiz oso arrazionala eta oso zoroa ere, baina nire alde arrazional horrek 6 urte edo 5 urte nituenetik argi izan du hori, eta niri esaten zidaten, eta zu ezkonduko zara ez da, handia zaren eta nik esaten inoiz ez, gero ezkondu nintzen, baina tira, adinen aurrera gindan nengoela. Nire bikotaren gaixotasuna zela eta, baina nola bizitu zenuen, berazok? Ez zegoen aukerarik, edo hori bizitzen zenuen, edo zureak egin zuen. Nik etxean, ikusten nuen, nola, guk behintzat ez genuen aukerari joateko, nire familia oso pobrea zen, beste batzuek joaten ziren guk urberorik ez genuen izan etxean 16 urte bete nituen arte. Baina, garai hartan, asko unibertsitateetara joaten ziren boom bat zegoen, batean, semala guztiak unibertsitatera joaten ziren hori gauza ederra izan zen gizarte hartan. Eta, banituen adibidez, beste hirietatik etorritako neskak nahi zuten ikasketa bere etxeetan, eta bilatzen zutena zen, bere etxeetatik kanpo zegoen ikasketa hori. Beraien helburu nagusia etzelako berez ikasketa, baizik eta etxetik ateratzea, ez? Hori pentsa ezina zen, lehen emakumeak etxetik ateratzen baginen, ateratzen ginen ezkontzeko. Nik 21 urterekin utzi nuen nire etxea adinez nagusia izan nintzenean. Ezin zinen atera lehenago, ezin zinen atera etxera bueltan bidaltzen zizutelako, adingabea zinelako oraindik nire anaia ezkondu arte ere etzen joan etxetik. Nik urtak eman dituen aitarekin hitz egin gabe, baina zorionez bizitza luze izan zuen eta berriro adiskidetu ahal izan ginen. Baina oso argi zegoen garai hartan edo feminista zinen edo zureak egin zuen. Ez zegoen beste aukerarik, atera egin behar ginen, orduan benetan esaten duzun hori niretzat deigarria da. Hori beti gertatzen da, ez? Eskubideak lortu ahala, pixka bat galdu egiten da ikustea zer lor daiteken, zer gehiago geratzen den, ez? Gure gainean eraman genuen 80ko, 80ko hamarkada horretan, diskurtso hori, ez? Esaterenan, lortu da, eta nola sinetxi zenuten, tuntuna ginelako, sinetxi egin genuen, inozoa ginen, eta izu, kazetaria ginen, ez nintzen bakarra konturatu etzena, baina nire fakultatean ez zegoen mugimendu feministarik, ez zen hitz egiten horri buruz, neskek ez genuen hitz egiten horri buruz, zuzinen mutiko bat bezala, dena berdina ginelako ez da.
Guk erreakzio hori ordaindu genuen oso modu naturalizatu baten, eta gero hasten zara ikusten eta esaten duzu aizu, eta hori Rotxek esan zuen, eta Rosak ere oinarrietara zoaz, eta ikusten duzu, itzalaldi bat egon zela, hainbat hamarkadatan, itzalaldi erreakzionarioa. Bai, eta orain beste itzulera bat gertatzen ari da azken olatu honetan, eman da oso urrats handi bat mituaren osteko horretan, ez? Bai, edo mituaren arira, ez? Gertatu den horretan azken 5 urtetan, gizon askok ulertu dute feminismoa ez dela emakumeen gauza bat. Eta gizartea aldatzeko guztiok aldatu behar dugula zerbait. Eta hemen gaude gizartea asko aldatu delako, baina beraiek aldatu direlako ere, ez da? Hori esan beharra dago. Beraz, mende honetan aurrera pauso handia gertatu dira. Gogoan dut 2019ko manifestazio feminista, Madrilen egintzena izan zen manifestazio feminista handienetako bat, bai Espainian eta bai munduan. Poliziaren arabera, 370.000 pertsona geunden, askoz gehiago, ziurrenik bai. Manifestazio zoragarri hartan, benetan unkigarria izan zen, gazte asko zeuden, baina 40% esango nuke gizonak zirela. Eta hori ikusita esaten duzu, hau zoragarria da. Beraz, aurrera pauso izugarri handia gertatu da, atzera pausoak ere gertatzen ari dira, atzera pauso ideologiko horiekin lotuta, ez da, indartzen ari da, mutur eskuina, eta badirudi badenei, diskurtso berbera gustatzen zaiela, ez beti gauza berarekin hasten dira ugalketarako eskubidearekin, eta barrekin, ez da, beti berdin. Eta gero, badago ere, beste gauza harrigarri hori ez, ez hori desagertu da, dena berdina gara, baude, gizon horiek, esaten arinak, eske oso gaizkiari gara portatzen, feministak, urrunegi joan gara, ez da, bai, oso ona da, divertigarria, ez da, baina ez diegu ezer zor. Gauza pare bat galdetu nahi izkizute ez, baina nik ere, baina gero utzi dazu galdera hau egiten, ez ualako ahaztu nahi. Nik lanean, Kataluniako telebistan, erredakzioari prestakuntza eman diot, adituen laguntzarekin, genero ikuspegiaren inguruan, arrazismoaren eta fasismoaren aurkako kazetaritzaren inguruan, eta nik aditu horien gandik asko jaso dut. Zu aitzindaria zara batetik genero errolei buruz hitz egiteko orduan, baina baita ere ikuspegi hori aplikatu duzulako zure biogi bideetan. Esan diguzu, ez, zuretzat oso naturala izan da, ez? Eta zuk mundua idazten duzu aldaketa eragin nahi duzun leku horretatik, ez? Zure eratze horretatik bertatik, baina kazetaritza literatura hori egiteko zere referente dituzu, nondik jasotzen duzu, nondik elikatzen zara. Bueno, batetik, hemen esan beharra dago, kazetaritza idatzizkoa genero bat dela, beste asko bezala egin dut ere ikusentzunezkoa edo telebistako kronika, hori beste genero bat da ere. Eta izan daiteke iaia arte zinematografikoa, baina kazetaritza idatzizkoa nik egin dudana literatura genero bat da, beste dozen bezala. Eta izan daiteke beste dozein liburu bezalako obra bat, ez da, Sangre Fria adibidez, izan daiteke lan handi bat. Baina, badu ere, edo izan dezake ere funtzio utilitario bat, oso desberdina delako narratiba edo kazetaritza. Kazetaritzan zenbat eta argiagoa izan, pieza bat, orduan eta hobeto. Narratiban aldiz, ambigotasunak balioa ematen dio, interpretazio bat baino gehiago badu edo kontraesana baldin baude, horrek balioa ematen dio. Kazetaritzan aldiz hitz egiten duzu, dakizunari buruz dokumentatu egiten zara, informazio erakurtzen duzu, elkarrizketak egiten dituzu, eta horri buruz hitz egiten duzu. Eleberrietan aldiz, gauzei buruz hitz egiten duzu, jakin gabe horiei buruz dakizula inkontzientetik ateratzen direlako literatur obrak. Eta zuk hitz egiten duzu, baso batez, zuaitza zarela.
Kazetaritzan saia zaitezke eta ahalegin hori egin izan dugu, nik trantsizioa bizitu izan nuen eta iruditzen zait garai hartan prentsa guztiak eta lankideek 20 urte genituen garai hartan saiatu ginen benetan gauzak aldatzen eta saiatu ginen indarra egiten erreportajeak egiteko. Eta eleberrien kasuan ez da horrela, ez? Eleberria ezin da utilitarioa izan, berez existentziaren zentzuaren bilaketa batean oinarritzen delako. Zuk ezin duzu bilaketa eta iniziazio bidai bat hasi erantzunak ezagutzen badituzu. Nik ez ditut aukeratzen eleberriak ni aukeratzen naute batean irudi bat ikusten dut eta horrek unkitzen nau, eta noski gero eleberrietan ateratzen da zuzaren hori guztia, eta batzuetan zuk ez dakizkizun gauzak ere, adibidez Tolstoi izugarri gustatzen zait, bera, matxista izugarri bat zen benetan, Gorkik esaten zuen matxista baino okerragoa zela, misogino bat zela eta emakumeak gorroto zituela, Gorki ere alakoa zen, baina tira. Eta berak egin zuen Ana Karenina, eta egin nahi du hitz egiteko edo azaltzeko nola aurrera bide horrek suntsitzen duen, berak imaginatutako Errusia handi eta zoragarriatan existitzen ezen horretan, nola suntsitzen duen, eta horregatik azaltzen du hain gaizki dagoela aurrera bidea zen emakumeak ere adulteroak diren, ezta? Beraz, horregatik botatzen du bere burua trenera, eta trena da aurrera bidearen simboloa. Beraz, berak zer egingo du eleberri guztiz matxista, baina genio bat denez, pertsonaia kontatzen digu historia, eta Ana Kareninak egiten du novela feminista bat. Oso goza bitxia, ez? Eleberriak beste bide batetik doaz. Eta oso garrantzitsua da eleberrien beste alderdi hori. Eta uki ezin mantendu behar dira. Amets kolektiboak bezalakoak direlako. Idazlea garaiko amets kolektibo horietan sartzen da. Bere buruari leialden idazle horrek ateratzen ditu garaiko gauza guztiak, amets gaizoak ere. Eleberrien helburua ez da mundua berehala aldatzea baizik, eta badira ahalegin bat gure burua ahalik eta ondoen ezagutzeko eta modu horretan aldaketa bat bultzatzeko. Kazetaritzan gertakariak bilatzen dira, hori eleberrietan ere erabili duzu, ez? Alderdi deskriptiboenetan, baina nik galdetu nahi zut horrena. Eleberriak zuk bilatzen dituzu, ala aurkitu egiten zaituzte. Bueno, gaiek aurkitzen naute, ezakit zerbait gai bati buruz, eta orduan amorrazio hori sentitzen dut, eta nik ezakit amorrazioa dut abioa puntu, ezakit ona edo txarra den, baina hori da nire kasua. Gaindituko duzu, bueno, horretan nabil. Niretzat momentuz bada sortzeko motore hori. Erakusten dit zeri buruz ikasi behar dudan, akuilatzen nau. Eta batez ere horri buruz idazten dut. Ulertu nahi dituan gauzei buruz, nire burua ulertzen lagunduko didaten gauzei buruz, hori da azkenean, eleberrian nire kasuan. Ondo noa, bai, ondo zoaz, eskerrak. No, sí, la rabia, los sentimientos. Bai, amorrazioa edo sentimendu oso gogorrak behar bada, horrek azkenean gehiago eragiten gaituzta, gehiegi, ez da? Bueno, baina horrek txispak dira, ez? Uste dut adibidez, negarrez ari bagara oso gaizki idazten ditugula eleberriak, ez da? Negarrez behar bada eguneroko bat oso ondo idatziko duzu, ez? Baina nire amorrazioa da gehiago pixkat norbait jipoitzekoa, Ez da, nik benetan uste dut nork bere burua borratu behar duela idazteko. Ni hori ezabatu behar dela. Baina, zer gertatzen da? Bueno, nik nahiago dut irakurtzea idaztea baino. Idazteak esfortzu izugarria eskatzen dit. Bueno, pixkate txantxa egiten dut, amorrazioarekin, baina nik motivazio bat behar dut, iturria behar dut motivaziorik gabe, ez dut idazten. Asko kostatzen zaidalako, ez ni ez nago tekikararekin idazten, ez. Nik akuilu hori behar dut, eta behin bertan murgilduta nagoela, oso gustoko dut, noizki, desagertzen naizelako, idazten hasten naizenean, eta hitzak burura etortzen direnean jari horrekin, orduan ja baretu egiten naiz. Horrez dago amorraziorik, eta hor etereotasun bat eraltzen naiz. Bai, emozioak janda egon zaitezke, baina zure liburua irakurtzean gainera, sentsazio hori daukago, baina egon gaitezke horrela, bai, baina zertarako
jesarriko naiz, hainbeste egunetan idazteko, ez? Azken finean lagunei bermutak ukatzen dizkiet, eta orduan zerk merezi du ni etxean geratzea. Ba hori, bai, azken finean hor harria lantzea da, eleberri bat idaztea, eta barruan badago emozio bat, badago irudi bat, uste dut lehen aipatu duzu zerbait oso ederra, badago zerbait, eskapatzen zaizuna, baina partekatu nahi duzuna, eta ez dakizu zer den, baina emozio hori, zuk partekatu nahi duzun hori ez da amorrua, ze bestela nor badago bengantza eta barrez, baina bai, badaude liburu batzuk, ez da, kode sekretuko liburuak, mendeku liburuak asko egon dira, ez da, tradizio bat dago, Bueno, oraindik ez dute horrelako libururik egin, baina utzi dazu, behar bada egingo dut, mendeku liburu bat. Bueno, liburukak oso bat izango da, bueno, ez dute egingo orduan. Eta, dokumentazioa. Bai, dokumentazioa, ikerketa lana, noski, zu gozatzen duzu, ez da? Bueno, bai eta ez, bai, nik jakin mina dut, ezagutu nahi dut, hemen, bueno, mina ematen dit belarrian, gailuenek, bai, nik bereziki nahi dut sakondu pixkat irudi horretan, egoera horretan, baina niretzat eleberria da bestearen gana egiten dugun bidaia hori, hau da, pertsonaia hoien baitan bizi behar dugu, pertsonaia txikienean ere, eta pertsonaia hoiek kontatzen didate eleberria, gero dokumentazioa, bai, badago oinarrizko dokumentazioa, baina kontuz dokumentazioarekin, kontuz eleberrietako dokumentazioarekin, kontuz azken finean dokumentazioak novela hil dezake. Pisu gehiago har dezake dokumentazioak. Hain zuzen ere, nire eleberri guztiak. Bat da, historia del rei transparente ditzen dena, errege gardenen historia, 12. mendean kokatzen da, badirudi dokumentazio lan eskerra dagoela atzean, baina nik ez nuen erabaki 12. mendeko eleberri bat egitea eta dokumentatzea, ez? Niri historia asko gustatzen zait, erdiaroa, eta 5 urtez hor nengoen irakurtzen historia. Azken finean, irakursale amorratua garen hori gertatzen zaigu, ezta? Beraz, horretan nengoen murgilduta eta burura etorri zitzaidan erdiaroko historio bat, ikusten nuen landa bat, eguzkiak erretako landa bat, nekazari talde bat, ezta? Ez nuen, oso lauso ikusten nuen, ezta? Talde bat, 2-3 pertsona, lanean, baina animaliak gabe, hau da, oso lan nekeza egiten, beroa eta harriak, eta alboko landan, ni hor mugan nengoen, eta alboko eremuan, lauren gerlari ikusten nituen, elkarri hiltzen. Bueno, hori da, ez da ametsa, hori da bisio moduko bat. Nik horiek etengabe izaten ditut. Horrelako irudiak burura etortzen zait, zoragarria da, Rosa. Utzi da zu, hau da, zuk ezin baduzu bisio guztiei buruzko eleberriak egin, pasatu niri, Bueno, zer esan nahi nuen. Orduan jakin nuen, erdiaroko eleberria izango zela, lauren pertsona gerlari horiek, janskera erdiarokoa zutelako, ez da? Bueno, zuretzat behar bada normala izango da, ez da? Baina 400 edo 386 lagun burdin jantziarekin erdiarokoak eta bar, baina gero jakin nuen, bazela 12. mendeko burdin jantzia. Azken finean ametsak dira, ez da? Begiak zabalik amesten direnak, nik hori ikusten dut, eta hau, El peligro de estar cuerda nire esken liburuan hori ikertu dut, ez da? Eta, nire burmuina ez da guztiz garatu, ez da heldu, eta segurazki zuek ere barregin, baina zeuek ere segurazki horrela duzu egaruna, eta hori ikertuta dago, niri neurologia asko gustatzen zait, giza burmuina. Giza burmuinak denbora asko behar du, heldutasunera heltzeko, 30 urtera arte ez du heldutasun puntu hori eskuratzen, beraz. Hor badago fase bat oso garrantzitsuena, eta hori lehen pubertatean gertatzen da. Eta hor arte, umeen burmuina oso konektatua dago, ekaitz sinaptikoa da, ezta? Sinapsiak dira konexio elektriko-kimikoak, neuronen artekoak, eta hor badago etengabeko estanda, horregaitik umeek daukate buru hori, ezta? Den asmatzen dute, ikusten dute txakur bat, uste dute dragoia dela, eta umeen jarrera askotan, noski, psikotikoa izan daiteke, heldu batek hori egingo balu, psikotikoa da, ezta? Lagun
invisiblea eta hori delirio psikotikoa izango litzateke helduengan. Beraz, hori da burua etengabe burua bor daukatelako burmuina, ezta? Eta orduan, heldutasuna heltzen denean hor badago sinapsi horiek moztu egiten dira, ez direlako erabilgarriak, ez? Burmuina kontzentratzeko edo, ez? Eta noski, hori oso ona da, biziraupenerako, ez da? Azken finean, burmuinak fokua behar du, ez da? Janari esposoitxua lortzeko, kumeak zaintzeko, eta bar, ez da? Baina populazioaren 20% horretan ez da gertatzen inausketa edo kimatze hori, eta orduan hor zer daukago, arazo mentalak dituen pertsonak eta sormenean ari garenok. Eta nire teoria da, jende asko ere hor dagoela, behar bada ez dira arlo sortzailean ari, baina badaukate gaitasun hori. Eta uste dut, publikoaren artean ere jende asko dagoela. Nire ustez, irakurri behar duen pertsonak, hau da, irakurtzea behar dugunak bizitzeko buru hori daukagula uste dut. Zinestuta nago. Beraz, niri etengabe, etortzen zizki gauzak burura. Bueno, nik ez ditut gauzak ikusten. Bueno, zurea beste estilo bat da. Bueno, baina, haizu, orain gaizki sentitzen naiz. Bueno, nire buru sopa beste bat da, ez? Hitz sopa daukat nik buruan, hau da, nirea lexikoa da. Baina ez da hain sexia noski, ez? Esatea ikustea Lauren Gerlari erdiarokoak eta ez da hori erakargarriagoa da. Bueno, baina behar bada, zerbait kimatu zen, ez? Hor egia da, inausketa batzuk behar bada alderdi batean gertatu dira, beste baten ez, behar bada, bai, zuk zure alderdi lexikori oso garatu daukazu eta hitz dorreak egiten zaizkizu. Baina nik etengabe dauzkat irudi horiek. Irudi horiek pasatzen zaizkit burutik eta gehiengoa ez dut erabiltzen. Eta adibidez, ez? Igogailuaren zainago, egunero egoten nahi zai. Eta egun batean ateak zabaltzean, ikusten dut, eta ikusten dut, hilotz bat egongo dela hor, eta odolez beteta, eta gero atea zabaltzen da, eta ez dago eser, baina, bueno, baina gero irudi horiek aprobetxatzen dituzu, ez, gauza gehienak ezin ditut aprobetxatu, milaka irudi ikusten ditudalako, ez da, baina ez gehiengoak ez dite zertarako balio, baina batean agertzen zaidan irudia izan daiteke hain boteretsua, hain garrantzitsua, eta hor zurekin nago, ez? Eta horrek jakimina sortzen dizu, hain ederra iruditzen zaizu, zeharkatzen zaitu, uste duzu munduaren zentzuaren ondoan dagoela, eta orduan esaten duzu. Hain dandia esen ez zaidan buruan edo bihotzean kabitzen, orduan hor sortzen da kontatu beharra. Eta hor bai, hor sortzen da, eleberri bat, ipuin bat, eta oso polita da, sormeneko lehen momentu horretatik irakurlea hor egotea, ez da? Ze arte guztia da komunikazioa, hau da, artearen funtsa da komunikatzea, ez da? Ezin duzu zeuretzat gorde, ez da? Kontatu behar duzu, eta hori zuri gertatzen zaizu, impulso hori. Bai, lehen esan duguna, ez da? Niretzat esfortzu handia da, idaztea, beraz, ez da hobi bat, batzuetan astuna da, baina hor badago atzean pasio bat. Eta behin gertatu zitzaidan zerbait, orain gogoratu naiz, ia zer iruditzen zaizun zuri, ez da? Zure jakinduriaren talaiatik, neurologian aditua zaren ez gero, idaztear nengoen, eta goitik ikusi nuen neure burua, eta ikusi nuen goitik neure burua nola ari zen lanean, hau da, nire gandik irten nintzen, hau da, irudi bat etorri zitzaidan burura. Hau da, etzen edukia, hitzak ikusi dituen, hitzak elkarren artean talkan. Eta orduan, meditazio egoera bat antzekoa izan zen, oso sakona, baina behin bakarrik ikusi ahal izan dut. Hau da, burmuinak nola lan egiten zuen ikusteko gai izan nintzen, burmuin horiek beste modu batera daude konektatuta, eta listo. Bueno, pentsatzen nuen, zerbait eskaini behar diot Rosari, ez dut inoiz ezer ikusten, hainbat modu daude, burmuin konexioari dagokionean, eta hori askotan gertatzen da, eta pertsona askori gertatzen zaio. Eta, honek ez zaitu ez da artista hone egiten, ez pentsa, izan zaitezke artista negargarria, baina zure burmuina beste modu batean dago konektatu, eta zerbaitetarako izango da. Azken finean, ni darwinista naiz honetan, eta denak dauka arrazoi bat. Hau da, portzentaia handia badago,
Horrelako pertsonen portzentaia 20, 20 piku, eta hori gainera etengabe mantentzen bada espeziean, horrek arrazoi bat izango du. Zerbaitetarako beharko dugu. Eta zientzia fikzio ere asko gustatzen zait, eta irakurri nuen Van Pochten eleberri bat, nola deitzen zen El último viaje del Beagle Cósmico, horrelako ontzi bat zen, ontzi mundu bat, kosmosean zehar, eta hor bazegoen gizarte bat, eta denak ziren Einstein batzuk, adituak ziren, denak gizonezkoak noski, emakumezkoak, ez da gizara egiten zuten eleberrian behar bada tortilla, baina, en fin, hori zen, azken finean orain dela 70 urteko eleberria da, nik gerora irakurri nuen baina. Eta denak ziren adituak, jakintsuak, baina batez, eta bat zen nexalista deitzen ziotena. Eta bera zen, harremanetaz arduratzen zena. Etzekien, ez zuen sakontzen, baina gauza askori buruz, gauza txiki asko zekizkien. Eta, kasetariok ere horrela gara, ez da? Una curiosidad. Horrek esan nahi du, jakin minizugarria dugula. Beraz, harremangile hori paria bat zen, ez da? Baztertuta zeukaten mobin egiten zioten, eta bat batean, ontzia, sartzen da, katastrofre batean, eta badaukate matxura bat, eta badaukate arazo bat, eta nork salbatzen ditu guztiak, harreman gile horiek. Ez da? Kasetoriok lana ondo egiten dugunean, behar bada zerbait salbatzen dugu, lana ondo egiten dugunean. Batzutan gauzak oso gaizki ere egiten ditugu, baina noiz behinka gauzak ondo egiten ditugunean, eta zuk kasetaria izan nahi zenuen, ez da? Baina 17 urteko intuizio horiek, ez da? Hor pixkat ez dakizu zer izan nahi duzu, niri idaztea gustatzen zitzaidan, irakurtzea gustatzen zitzaidan, ereduak nahi nituen, eta noiz hasi ziren idazten oso berandu. Baina esan duzu gustatzen zitzaidan idaztea, baina zuen idazten. Baina nola zenekien idaztea gustatzen zitzaizula, irakurtzea gustatzen zitzaidalako. Eta badakizu zergaitik nekien, irakurtzen nuelako, eta nik buruz berri idazten nuelako, baina ez nintzen jartzen. Hau da, nik inoiz ez dut poemarik idatzi, ez da, lore jokoentzat eta ez da. Baina irakurtzerakoan gauzak neure buruan idazten nituen. Eta antzerkera asko gustatzen zitzaidan, kultura, eta horrela hasi nintzen oso modu intuitiboan. Eta noiz hasi zinen benetan fikziozko lehen lana noiz egin zenuen. 33an eta argitaratu 40 urterekin, nire Berramonaren historia. Baina 40 urte arte ez nuen argitaratu, baina hori niretzat idazketa da interesatzen zaidana, 40 urterekin bukatu nuen, eta inoiz ez zenuen pentsatu orduan. Ez, nik kronikak egiten dituen, telebistarako, zuzeneko emisioak eta baina, irudia aipatu duzu, ez da, nik inoiz ez nuke zer irabaziko, irudiaren arloan. Nire kroniketan beti irudia hitzen menpe dago, ez da? Eta lankide bat etortzen zait, eta esaten dit, panoramika egin dut, eta esaten dit, ez, moztuko dut. Ez da gizarra esan nahi dut, ez? Niretzat gailentzen dena da hitza. Eta beraz, ni posposik nire minutu 45 kronikekin, gehiengoz ere, beraz, nire sormena hortik irtetzen zen, baina gero, nire Berramamaren historia hori errekuperatu nuen, eta orduan ikusi zenuen, ez da, maitasun historia bat izan zara. Lehenengo kasetaritza kronika egin nuen, elkarrizketak egiten hasi nintzen, eta uda batean, narrazio ahots bat aurkitu nuen ere baitan, kasetaritzatik ez zetorrena, eta orduan horrek ahalbidetu zidan, ez da, pertsonaietan sartzea eta bar. Eta orduan horrekin erotu nintzen, eta hor beste ofizio bat eskuratu nuen. Eta benetan, enuen inoiz pentsatu, baina zuk bi gauzak, ez da, hasieratik ez. Niretzat idaztea, azken finean, idazle garen orok denok idazten dugu txikitatik, baina uste dut zuk etzen niona zeure buruari lizentzia hori ematen, ez? Bez, ez nintzen jartzen idaztera. Hau da, nik performanceak egiten dituen, eskolan, gauzak asaltzen dituen, baina beti ahozkotasunetik, ez hainbeste idatzita. Nintzen pixkat historia kontalaria, ez da? Storyteller nintzen, behar badago harreman bat, ze nik totelka hitz egiten nuen, zitzaidan gustatzen hitz egitea, jendaurrean hitz egitea, oso zaila izan zait, ikasi egin dut, 33 urte arte ezin nuen, eta asko kostatu zait gainera, baina asko kostata,
gainditu dut oztopo hori, baina nire esaten zidaten adibidez, historia azterketa, eta nik patioan nire testua saltzen nuen, egiten nuen, bueno, nik ahozko azterketak oso gaizki. Nik uste dut kronikak eskolan egiten dituela ja da, patioan. Bueno, baina eskatzen zidaten, noski, publikoak eskatuta, eta nik orduan esaten nuen, bai, egingo dizuet. Bai, ez daukat, ez da duda izpirik ere. Bai, nik txikitan idazten nuen, eta ipuinak idazten nituen, eta irakurri nuen, elkarrizketa bat, Rowlingi egindakoa, Harry Potterren egilari, eta berak esaten zuen, bere lehen eleberria 6 urterekin egin zuela, eta untxi bat zen, untzi islaria. Eta nik ere 5 urterekin gorden nituen egindako ipuinak, eta baziren arratoitxo batzuk ere hitz egiteko gai zirenak, beraz gai hori hor dago. Bueno, 6 minutu, geratzen zaizkigu, ez dakit, bai, ez ditugu jarraibidea jarraitu, Bai, baina 10 minutu utzi behar ditugu, ez da? Publikoarentzat. Ez, nik uste dut, solasaldia eta gero 10 minutu, ez. 10 minutu barne, ala 10 minutu eta gero, ez da? Ez dut ondo ulartu, sufritzen nengoen, Sufritzen nengoen, pentsatzen nuen moztuko gintuztela. Ez, hau, gure zatia da. Beraz, lasai, 6 minutu, 12, 11, 10, eta beste zerbait, interesgarria iruditzen zaidana. Kazetari lanetan, nengoenean, El Paisen, bapatean eskaini zidaten, igandeko eranskinaren idazle burua izatea eskaini zidaten, eta, El Paisen izugarrizko arrakasta izan nuen, eta modan nengoen, eta hor baita, kazetari gazte asko ere zeuden, eta, hor denek esaten zidate zer egin behar nuen, pixkat izar izaten jarraitzeko, ez da, nik benetan urduritasuna handia neukan, eta orduan pentsatzen nuen, horrela ez dut idatzeko, eta nita zahaztuko dira. Eta nik nahi nuen pixkat nita saltzea, baina zorionez ez ziren ahaztu. Gero konturatzen zara, gero beste leku batean kokatzen duzu zeure burua, eta ikusten duzu hori erabilgarria dela, baina horregatik onartu nuen, eta baita onartu nuen, emakume guztiak, hor gaudelako txiki eginda, apal, ez genuelako ardura kargurik hartu nahi, ez da? Hor badaukagu, impostore konplexua eta mundu guztiak esaten zigun, beraz pentsatzen nuen, ez zait gustatzen, kazetaritza exekutiboa eta arrazoiz, uste dut gaizki egin nuela gainera, baina, baietz esan behar da. Aurrera pausuak eman behar dira, baina zu izan zara, ez da? Bai, 20 urtez, kultura kronikalaria izan nintzen. Bai, hemen egiten ari garena gaur, ez da? Kritika eta rolak eta nik hori egiten nuen, baina musutruk, ez da? Sekzio guztietan egiten nuen. Baina orduen buruak esan zidaten, hau, izango zara burua, erredakzioan, eta hau, modu serioan egingo dugu prestakuntza. Orduan pentsatzen nuen, hemen, txapa ematen ari naiz, 21 urte ditudanetik, eta batzuetan kasu egiten dira, eta beste batzuetan ez, orain egin dezaket, orduan esko eman nuen, neukalako prestakuntza genero perspektiboan, eta uste nuen aldatzeko gaitasuna neukala, ez da, eta aitzindaria gara, 2018tik aurrera, Kataluniako kazetaritza elkargoak egin du orain liburuxka bat, baina gu aitzindari izan gara. 2018tik gaude, eta niretzat hori benetan harro goteko modukoa da, talde oso nahi genuen, eta orduan baietz esan nuen, baina hain zuzen ere horregatik. Eta ez nuen neure burua intrusotzat hartu, azken finean familia dira, niri gertatu zait, beti egon dela konfidantza sentsazio hori, eta beraiek ere, hor daude ez da, baina ez naiz apaldu, ez naiz txikitu. Badauzkat azken finean nire berra mamanaren nekasari izate hori, ez da? Zuk bota, arrokala fasa, ez da? Beti gorde harria eta bota lehenengo zuk, ez da? Hori izan da nire prestakuntza, eta beraz hori zitzaidan kostatu dute orain. Informatibo buru ordea naiz, eta ez zait kostatzen, nik bileretan eta dena esaten dut, eta beste senyoro guztien aurka ere egoten naiz, baina hori konkistatu dugun gune bat izan da, eta orain gero eta emakume gehiago daude, postu horietan gutxi gara tamales, noski. Bada euskalako hor beirasko zabaiak eta baina lehen, El Paisen,
hainbat gauza eskaini ziren eta emakume askok ezetz esan zuten noski, badaukala higadura bat, ezta? Baina gero lankideek diote oso garrantzitsua da konstelazio bat eratzea. Batzuetan ez gara denok leku guztietan egon behar aldi berean, baina leku estrategikoetan gaudenean, ardura kargoetan, horrek gauzak aldatzen ditu, hau da, genero perspektiba adibidez, epaietan eta, ezta, hor badago, eztabaida faltsu eta perbertso bat, ezta, inozentzia presuntzio hori, presuntzioa, baina zer da, biktimaei ez sinestea. Orduan batzuetan, egon dira momentu desegokiak, azken finean badagoelako hor interpelazio bat, ezta, normalean beti partekatzen dugun zerbait, eta normalean redakzio kontseiluetan prestatu egin gara, ezta? Denok gure argudioak esateko eta guztiak hor zurreta lurrusteko, antolatu izan garenean horrek oso ondo funtzionatu du. Baina egon behar dugu, noski, egon behar dugu leku horietan bai, eta ikasita dago, ezta? Gutxiengoek edo minoriek portzentaia batean, gehiengo baten masan, 100% baino gutxiago, gutxiengo hori gehien gora egokitu behar da, baina 100%tik aurrera hor gauzak aldatzen ari dira. Eta orduan bai, hor gauzak alda daitezke. Oso ondo, orduan bai, orain uste dut bai, eztabaida zabaldu dezakegula. Bai, oso ondo, orain, argi pixkat. Yo voy a hacer una foto de este auditorio. ¿Sabes? Arrazio bat egingo diot, nik Sitgeseko zinema festivala aurkezten nuen, eta bai, zeuden zuzendariak selfie egiten zutenak, ez da? Esenatokiarekin, eta esateko pixkat, pistak betetzen zituztela, hemen badaki Rosa Monterok bete duela aretua. Baina egingo dugu selfia, zergaitik ez, eta zuek pentsatu galderak bitartean, eta guk selfia egingo dugu. Hola. Guay. Gracias. Venga, va. Oso ondo, ia, zer jakin nahi duzue, bota. Ahora es el momento en que... Orain da, momentua, mundu guztia bera begira, lotzatuta, ia, animatu zaitezte, nik ikasi dut, ikasi egin behar da, noski, Kostatzen da. ¿Alguna curiosidad? Ez dakit, jakin minare, kuriositateren bat, edo zeuen historio bat kontatzea, edo kritikaren bat, ezer? Bai, hor badago esku bat, badago hor esku bat, bai, badago ausarta den norbait. Hola, ¿Qué tal? pues muy bien, estupendamente. Kaixo, zer moduz hemen posposik entzuten, oso gauza interesgarria, kontatu dituzue. Lehen, aipatu duzu burmuinaren kontu hori, ez da? Borbor dagoen burmuina. Orain dela urte askotxo, irakurri nuen zure liburua, La loca de la casa, ditzen den liburu hori, eta izugarri gustatu zitzaidan. Uste dut, egin batean, zerbait bide bat zabaldu zuela, ez da? Hau da, buruan daukagun guzti hori, eta ez dakit, harremana duen pixkat sinapsien kontuekin, ez da? Bai, zuk aipatu duzun horrekin lotuta ez dakit dagoen. Baina, beste alde batetik, gerora pentsatu dut, batzuetan, irudimen guzti hori, burura datorkigun guzti hori, batzuetan guzti horrek beldurra ematen digu, edo hori ateratzeak beldurra ematen digu, ezta? Eta mugak jartzen ditugu, ezta? Eta estalkia jartzen diogu, ezta? Eta bueno, nahi duguna da pixkat eroegi ez agertzea, bai, beraz, aizpak gara, ezta? Buruz behintzat, esan dut jende asko gaudela hemen, Bai, egia da, hau, El peligro de estar cuerda liburuan kontatzen dut, hemen arraroa dena da, uste dut gehiengoa edo gizaki guztiok gure desberdintasunak estaltzen ditugula edo izkutatzen, badagoelako derrigortasun bat, normaltasunera egokitzearen derrigorra, baina normaltasuna ez da existitzen.
saltzen digute normaltasuna, ohikoa izango balitz bezala, ez da? Normaltasuna berdin ohikoa, baina normaltasuna nondik datu? Arautik, norma, ez da? Esparru bat da, marko bat da, eta gainera aldatzen da, garaiz garai aldatzen da, gizartekin aldatzen dua normaltasunari, eta ez diot neuk bakarrik, hori adibidez dio Yaleko unibertsitateak, munduko unibertsitate garrantzitsuetaiko bat, 2018an ikerketa bat argitaratu zuten, ondorio horrekin, hau da. Normaltasuna ez da existitzen, guretzat normala dena zer da, bataz besteko estatistiko bat, ikuste ditugu pertsonen posizioak gai bati dagokionean, ez da? Beraz, ez da posible, emakume bat egotea lurran edo gizon egotean, pixkat, media horretan kokatzen dena, beraz, denok gara divergenteak bizitzan, beraz, normala zer da arraroa izatea, arrarotasunari, oso aldagarria izan daiteke, batzuk oso arraroak, beste batzuk oso ez dira hain arraroak, eta oso arraroak direnak ere, 20.000 daude antzerakoak, ezta? Baina zer gertatzen da, erreprimitu egiten dugula, arrarotasun hori. Eta haurtzarotik, defentsa estrategiak garatzen ditugu, divergentzia hori izkutatzeko, baina ez da patologikoa desberdintasun hori, baina azken finean zer nahi dugu, ez dugu gu baztertzea, baina noski eskolan, umea desberdina bat da, ume horrek oso zail dauka. Eta arrazoiz gainera, errepresio hori, eta jendeak hainbeste reprimitzen du desberdintasun ez patologikori, gero badauzkagu, gero badaukagu gaixotasun mentala, baina hori beste zerbait da, nik euki dut. Nik beldur krisiak euki ditut, urte askotan zehar, eta badaude baita gaixotasun mental oso larriak direnak, psikosiak eta beste, baina ez gaude hortaz hitz egiten, desberdintasuna ez da patologikoa. Eta jendeak izkutatzen du, bere buruari ere izkutatzen dio, eta orduan hor errepresio klinikoan kokatzen gara. Jendeak ez daki zer izkutatzen du, jendeak ez daki nor den. Eta hori min soziala da. Eta beldurgarria, eta hori oso erraza da aldatzea, oso gutxirekin alda dezakegu, eta nola egin hori, bakoitzaren desberdintasunak azaleratuz. Bai, eta hor badago baita erantzukizuna, kazetariena, baina baita artearen erantzukizuna. Ezta? Bazken finean, arteak ere ez du diferentzia ordezkatzen dena da normatiboa, beti daude klixe berdinak, gorputzak, ikuspuntuak, jarrerak, hor, bai, fikziotik ere ekarpena egin diezaiokegu aldaketa hori, baina ez da egiten, ez badugu planteatzen, hori ez da izan behar instrumentala. Bai, kazetaritzan bai, entseguan bai, baina, zuk azaldutakoari tiraka. Behar bada, bai, hori buruan gorde dut, eta gero behar bada pertsonaia bat irtengo zait, ezta? Bai, nire eleberriak beteta daude, pixkat, arazoak dituzten pertsonak, baina integratuta daude. Baina hori, nire mundua ikusteko mundua horrelakoa da, ezta? Baina badago hor, erantzukizun bat, ezta? Anistasuna bilatzea, ez, baina eleberrietan ez. Horren aurka nago, dirigismoa, eleberrietan ez, uste dut hor, eleberriaren rola akatzen dugula. Eta azken finean ez da purua izan behar, baina bilaketa hori egiten bada informazio honekin segurazki irtetzen dena desberdina da. Bai, hori bai, ezta? Bai, eta ondo dago abia puntua hau izatea, desberdina izatea, ez? Gauzen ikuspuntu honetatik abiatzea ondo dago, bestela denak esango digu normaltasun hori bilatu behar dugula, baina aldaketa lehenengo gizartean dago eta zure eguneroko jarreran dago aldaketa, hori funtsezkoa da, nola egiten ditugun gauzak eta nola esaten dugun gertatzen zaiguna, nola seinalatzen dugu desberdina, herrialde honetan lorazepan gehien erabiltzen dugu, ansiolitiko asko hartzen ditugu, munduan gehienak uste dut, eta hor bi gauza daude, bat, ongizate estatua bukatzen edo hiltzen ari dira, eta osasun zerbitzua, Koroako altxorra izan da ere, horrekin arazoak dauzkagu, baina hala ere ona da, eta mundu guztiak erabildezake,
baina osasun mentaleko mediko gutxi dauzkagu, psikologo klinikoak eta psikiatak. Tasa oso baxua da, Europar Batasunean, beraz, jendea akatuta heltzen da, jendea pot egin daltzen da, min psikiko handia daukagulako, egungo bizitzan, jendea oso gaizki heltzen da, eta medikoak ezin dizu espezialista bat eman, 15 hilabete itxoin behar dituzu, eta orduan, zer agintzen dizu, lorazepam. Baina, bueno, etzen hori esan nahi nuena. Gure gizartean ansiolitiko asko kontsumitzen dira. Beraz, hemen gaudenon artean jende asko. Baina ez dugu esaten, izkutatu egiten dugu, inork ez du esaten, hori ere esan behar da, ez da? Esan beharra dago. Atera behar da, asaleratu behar dira kontu hoiek guztiak, eta horrek izugarrizko aldaketa dakar gizartean. Bueno, galdera honetan luzatu naiz. 2 minutos. Beste galdera baterako denbora daukagu, badago hemen norbait? Bai, hor, gorriz jantzitako norbait. A ver, yo quería preguntar... Bai, nik galdera bat egin nahi dizuet zuek kazetaritzaren munduan, bizi zarete, idazketan, baina ez dakito hartu zareten, egun, belaunaldi gazteak, 40 urte eta bar, bueno, nire alabei buruz ari naiz, belaunaldi hoiek, beirasko zabaiak hautsi dituzte, oso urrun heldu dira, baina horren truke, zer gertatu da, bizitza utzi dute. Eta gauza, asko ja da ez dituzte egiten, irakurri, nik liburu asko dauzkat etxean, liburu asko irakurri dizkizut Rosa, ez naiz gogoratzen, izenburuetaz, baina bai. Eta orduan, ikusten ditut, gure alabek liburuak ikuste dituzte, eta esaten dute, baina guzti hori irakurri duzu, nik ez daukat denborarik, ez daukat irakurtzeko denborarik ama, eta hori jende asko, eguneko belaunaldiek, eta ez dute irakurtzen, ezin dute irakurri, ez dute irakurtzen, beraz, bueno, ez dute irakurtzen. Eta gero sare sozialak, eta adimen artifiziala eta bar. Orduan, noiz irtengo dira idazle gehiago. Hori da nire duda. Zer iruditzen zaizu? Yo, de las de mi generación. Bueno, guatzen zatika. Nire belaunaldian 40 piko denborarik ez dutelako irakurtzen ez dutenen kasuan, gaude, berarekin zaintzak ez diren sozializatu, arazo ez da lan gehiago edo gutxiago egiten dutela, edo semala behituztela edo ez, lan gehiago ari direnik edo ez, baizik eta zaintzak batez ere emakumeek egiten dituztelako. Batzuetan irakurtzeko iruditzen zait, garaiak ere baudela, nire lagunek aurgazak dituzenen gutxiago irakurtzen dute, derrigorrez, niko 20 urterekin ere, normalean diskotekan ematen nuen denbora, eta ez hainbeste irakurtzen. Denbora maitzera doanez, optimismo puntu bat ekarri nahi nuen. Eta bada irakurketa gauza minoritarioa izan dela betianik, baina hori gora egiten ari da, gero eta gehiago irakurtzen da, lehen esaten zen gazteek ez dute irakurtzen, eta gero eta gehiago ziren irakurtzen zuten gazte, durela 8-9 urte, haustura bat egon zen, berakada bat egon zen, Mexikon egon nintzen, kongresu baten, eta esaten zergatik egon da beraldia lehen aldiz historian, eta esaten zuten Netflixen gatik, ez gezurra, telebista atera zenean, jendeak irakurtzen jarraitu zen. Smartphone madarikatu horren gatik izan zen, egunen 5 ordu ematen ditugulako telefonenek, baina nik uste gizakiok ikasten dugula egokitzen, eta pandemiari esker aldaketa bat egon dela, joera horretan, eta gero eta gehiago garela irakurtzen dugunak, eta gero eta gehiago irakurtzen dugunak. Nire gogoetak ere optimista izateko asmoa zengo zen ospatzera, literatura jaialdi zoragarri batean gaude, ospa dezagun literatura, eta festa honekin bagian, amaituko dugu, ez? Gainera denbora gai ditugu, beraz, primeran, eskerrik asko.